Eso. Norzara, azaldu dezakezu pixkat zu norzaren? Bai, ni Jon naiz, baina Jontxu deitzen didate. Eta, nor naiz. Hemen lantzen dut duela 4 urte. Non gaude, orain? Hiesaren aurkako, Nafarroako hiesaren aurkako batzordea. No. Nafarroako hiesaren aurkako hiritarren batzordea. Bai, herritarren batzordea. Hiritar batzordea, eso. Otra vez. Eta, bueno, azaldu dezakezu zer den? Hiesaren aurkako batzordea ONG bat da. Non komunitarioan lantzen da. Eta estigmaren aurka borrokatuz eta giba daukaten pertsonak eskubidea aldarrikatzen den ONG bat da. Eta beste partetik osasun sexualen promozioa eta giba eta beste genital eta sexu transmisioko infekziotako programak eta kanpainak egiten dituena. Zaila da, ez? Azaltzea zer den. Denetarik egiten dugu, baina printzipioz gibaren estigma borrokatzea eta seropositiboen pertsonen eskubideak aldarrikatu eta beste eta nolabait beste kanpainak egitea, nolabait prebentzio kanpainak egitea. Noiz sortu zen elkartea, badakizu? Bai, duela 26 urte. 1997an. Eta helburuak aldatuz joan dira, hasiera batean zein zen helburua? Imaginatzen dut gutxinaka, ez? Helburuak handitzen joan izan direla. Gibaren pandemia aldatu da. Lehenengo urteak oso bortitzak izan ziren, ezta? En el sentido de que dar un positivo era una sentencia de muerte. Eta oraindik bada nolabait notizia txarra, baina ez da lehen bizitzen ziren egoera. Eta objektiboak ere joan dira nolabait gibaren errealitatearekin. Lehenengo urteak transmisio gehienak zirinjak konpartitzeagatik izaten ziren. Eta oraintxe bertan sexu transmisioko infekzio bat da. Orduan hori esan nahi du harreman sexualetan transmisioa gertatzen dela, gehien batean. Orduan gure kanpainak eta nola egiten dugun lana aldatu da denborarekin, baina errealitatean ez. Objektibo berberak ditugu. Nolabait gertatu dena jakiten dugula cada vez más del virus, sabemos más. Y con eso podemos... Orain ez du suposatzen heriotza, ez? Bueno, suposatzen da, suposa dezake, baina gaur egun medikazioa gibal daukaten pertsonek bere bizi baldintzak gibak ez duen pertsonen baten bizi baldintzak berdinak dira, baina medikazioa hartu behar du. Bai, azkenan gaixotasuna da, ez? Bai, baina kronikoa da gaur egun. Medikazioa hartzen baldin baduzu, indetektable, igual intransmisible, egoeran. Hori, azaldu aldi guzu jendeak jakiteko, ez? Indetektable, igual intransmisible, esan nahi du gibak daukaten pertsonen karga bitala, medikazioa hartzerakoan, zure karga bitala jaisten da, puntu batera arte, nun ezin duzu transmititu.
Eta honek esan nahi du, hori, zure bizi baldintzak nolabait ez dutela arazorik. Ez dira kaltetuak ikusten, ez? Hori da. Bai, estigma jarraitzen du existitzen. Baina gaur egun kronikoa da, giba. Giba kronikoa da. Orduan, aipatu zu hori estigmarena, jendeak gaur egun aurreiritziak jarraitzen ditu izaten gaixotasun honen inguruan, edo uste duzu jendearentzat barneratu daukagun beste gaixotasun bat bezala dela? Ez, nolabait printzipioz giba kolektibo batzuen txat gaixotasuna zela bakarrik, ez? Marikoentzat, drogadiktoentzat eta trabajadora sexualentzat. Eta kolektibo hauek oso estigmatizatutako kolektiboak dira. Eta gaur egun jarraitzen du egoera hori. Eta gainera gertatzen da nolabait desinformazio handia dagoela. Eta realitate bat da, gehien bat, gaur egun gibak bizitzen diren pertsonek ez dutela esaten, eta ez direla bizibleak. Ikusiko, adibidez, konparatzeko beste gaixotasun gaixotasun giba. Sexu... No, kronikoa, beste gaixotasun kronikoarekin, diabetesarekin, diabetes daukaten pertsonek esaten dute edo ikusten duzu pertsonak bere insulina hartzen edo normalizatuta dago, baina giba isiltasunean bizitzen da. Eta hori kaltetzen duela bizi baldintzak, pertsonen bizi baldintzak. Zein da gaur egun Nafarroan dagoen IESaren egoera? Gaur egun IESaren esan dudan moduan Nafarroako gibak daukaten pertsonek ez dutela esaten, daukatela. Gure komunitate autonomoa oso txikia da eta oso zaila da biziblea izatea. Orduan, honek estigmari a nivel gibak Nafarroan gaur egun nolabait urtero 30 eta 40 kasu ateratzen dira urtero. Eta pasaden urtean, 21ean, 33 kasu egon ziren. Gutxi gora bera, COVID urteetan konparatuta, gorantz egin dela, baina azkeneko 10 urteetan bastante estable mantendu da. 30 eta 40 kasu urtero. Zergatik uste duzu STI hauek gora egin dutela? Gazteen artean? Nolabait gaztentzat gai, preokupatzen duen gai bat da, baina nolabait bi faktore daude. Lehenengoa da gure gazteok prebentzio materiala bere harreman sexualetan ez dela gehien bat erabiltzen, prebentzio materiala kondoia.
edo gibaren kasuan prep edo post, badira prebentzio kombinatuaren materialak. Eta beste faktore bat, inoiz baino froga gehiago egiten ari direla. Egia da, oraindik pasu asko egin behar dugula jende gazteentzat ailegatzeko. Nola egin genezake gazteen sexu osasuna hobetzeko edo zer egiten duzu zuek? Gehien bat, sexu heziketa normalizatea. Guk lantzen dugun gaia zentrala da, baina ambito komunitazioetan guztietan lantzea, naiz eskolan, osasun zentroetan, eta bizitza guztiaren zehar, txikitatik, hori. Heziketa jasotzea, ez? Bai, eta niri garrantzitsua iruditzen zait, nolabait informazio beraz izatea eta jakitea STI gehienak ez dituztela arazorik osasunarentzako arazorik kaltegarriak ez dituztela. Laster diagnostiko prekoz bat izaten baldin bada. Eta honek esan nahi du, edo importantea iruditzen zait, cuando se tiene una relación de riesgo, se haga una prueba. Eta diagnostiko hori jakitea. STI gehienak pastilla batekin, antibiotiko batekin konpontzen da. Giba badauka bere espezialitatea, baina prebentzio materialak erabiltzea jakitea eta nolabait diagnostiko prekoz izatea, gure sexu erlazioak hobetuko ditu eta disfrutagarriak izango dira eta oso importantea da gazteontzat. Hori galdetu nahi nizun zaintza sareen inguruan, zein da zaintza sare hauen helburuak? Azkenean bizitza errazagoa egitea, baina maitasun pizka bat jartzea egiten dugun gauzetan, eta bakardadeari aurka egitea. Bakoitzaren barne borrokak gainditzen laguntzen duen gauza da. Eta nolabait bakoitzaren prozesuetan bakardadea hori sentitzea. Eta gaudela nolabait akonpainatuak. Eta gure interbentziotan faktore erdigunean dago elkar zaintzak. Jarduerak egiten dituzu ez? Ze jarduera egingo dituzu udan? Urtearen zehar, zaintzari buruz, urtearen zehar egiten dugun lan berdina. Udan ez dugu berezirik egiten. Elkarri laguntzeko taldeak edo daukagu kalika emakume taldea, non giba eta emakumeari eragiten dion nolabait
especialidades, ¿no? ¿Cómo se diría? Como que le afecta específicamente. Emakumeari bereziki eragiten dioten. Kalika taldea, non giba eta emakume gaiak lantzen ditugu. Zeren emakumeari afektatzen dio modu ezberdin batean, eta gehienetan isiltasun gehiago bizitzen da. Eta akonpainamendu ugari egiten ditugu, kafe bat botatzeaz, hasta osasun bide akonpainatzea, eta hori zaintzari buruz, baina udan gure lan bereziena edo kanpaina markatu bena Disfrutatu Fest da, non gehien bat hasialdia eta jaietan lantzen dugu. Sanferminetan, ez? Sanferminetan. Eta atzean ikasezakegu. Adibidez. Baretan edo tabernetan material preventiboa egotea, gero ere joaten gara estan batekin, Sanferminetan ez, baina auzoko jaietan, jai batzordetan, normalean, txornetan, egoten gara estan batekin, non eramaten ditugu tarjetero batzuk han tokatzen dituzten taldeen letrak bilatzen ditugu, eta letrak hauek bilatzen ditugu non osasun sexualei buruz hitz egiten duten, buen tratori buruz, eta gero material preventiboa banatzen ditugu, eta hori da Disfrutatu Fest, gehien bat. Orduan, batzorde honen barruan, voluntariotza lanak ere egin daitezke, edo guztiak voluntarioak zarete? Nola koordinatzen duzu pixka bat? Voluntario, gure batzordea voluntario... Utsa, da ez? Bai, beraien, gracias a ellos funcionamos. Beraien esker funtzionatzen dugu. Eta diru laguntzak nondik jasotzen dituzue? Jasotzen dugu gehien bat instituzionalki, Nafarroko gobernutik edo Iruñako ayuntamentotik. Eta gero ere donazioei esker edo zein diru laguntza ere jasotzen dugu. Baina gehien bat voluntariotzaren lanaren esker funtzionatzen dugu, gehien bat. Honen harira pixkat galdetu nahi nizuen bukatzen joateko eragin politikoaren inguruan, eragile politikoekin harremanetan zaudete? Bai, harreman, azkenean kalte sozialak borrokatzeko instituzionalekin lan egin behar duzu. Beraiek tablerua jartzen du. Eta berak instituzioa legeak egiten dituzte. Orduan, beraiekin harremanetan eta lantzea funtsezkoa da. Kambio edo aldaketa bilatzeko. Eta, adibidez duela gauza asko gertatu dira 36 urte hauetan, baina duela urte batzuk aldatu genuen lehi batzuk, seguru legea, giba zero positiboen pertsonak, giba daukaten pertsonei, kalte
jasotzen zuten bere seguroetan. Eta lege horiek aldatu genuen mundu instituzionala bitartez. Azken aldi honetan zerbait berezia eskatu diezu edo oraindik? Bueno, ikasi ditugun gauzak mantendu behar ditugula. Eta atxera pausorik ez emateko, eta pertsonok erdigunean egon behar dugula, interbentzio guztietan. Eta giba eta estigma zabatzeko. Eta gero pertsona guztion implikatu behar dugula gizarte erantzunean. Eta gehien bat, nolabait eskatzen diogu ikasi ditugun gauzak mantendu behar ditugula. Zeren badirudi, baina ez dirudi, baina lortu ditugun eskubideak mantendu behar direla. Eta ezin dira atzera pausoak eman. Ez, hori da. Nigatik ja bukatutzat emango nuke, ezakit zerbait gehitu nahi duzun edo zerbait berezia esan nahi duzun? Nahi duzuenean pasa zaiteztela, eta edo zer gauzareako, material preventiboa hartzeko edo galdera osasun sexualari buruz galderak egiteko, froga azkarra egiteko, gibaren froga azkarra egiteko. Hemen gaudela Karme kalean, 9:00-tik ordu bitara, eta hori. Behar duzuenerako. Hori da. Eskerrik asko. Zuei.